febrero, así. Febrero. Cuidado que esto igual se está grabando, ¿no? No, no, esto no está online, ¿no? Le Maite. Cuidado. A ver, Gaisca, di unas palabras. Ay, ya he dicho bastante.
Arratsaldeon berriro, eta osoko bilkura honi hasiera emango diogu berriz ere. Koldo nahi duzunean. Bai, ustez alkatea sartu nahi ditu beste bi puntu, aurkeztu nahi baditu. Bai, bai Ainara eta bai Argoitzi komentatu nizuen, batzordetan pasatu zitzaidan abenduko pleno noiz jarri, eta incluir, no? La propuesta. Sartu behar da, eta gero boskatu behar da. Claro, mayoría absoluta, eta gero ja sartzen da. Vale. Eta boskatzen da. Hori da. Izango litzateke 15 komisioak, eta gero 18an pleno. 15 batzordeak izango ziren goizeko 8:30 eta plenoa abenduak 18an arratsaldeko 7:00. Bai? Batzordeak, José Ignacio, diciembre, comisiones, el día 15, lunes a las 8:30 de la mañana, y el pleno del mes de diciembre sería el día 18 a las 7 de la tarde. Hori da, vale? Vale, boskatzen duzue, sartzeko, baiezkoak, mesedez. Vale, botez onartu eginda. Vale. Boskatuko da, eta gero beste eta puntu bat zegoen. Eta gero sartu nahi dugula da, euskeraren eguneko manifestua, ez? Hori da. Norbait zertxo baita galitu nahi du honen inguruan, edo boskatzen duzu ja sartzeko? Argoitz... sartu nahi da ere euskeraren eguneko manifestuare. Zertxo baita esan nahi duzu honen inguruan, edo ja boskatzen duzu? Vale, primeran. Baiezkoak sartzeko, mesedez? Vale, hau batez, nahi duzunean, ja hasiera ematen diogu. Lehenengo puntua, beti bezala izango litzateke osoko bilkuraren aktaren onarpena. Norbait zertxo baita esan nahi badu honen inguruan, bestela boskatzen duzue. Baiezkoak, mesedez, lehenengo puntua. Hau batez onartu eginda. Bigarren puntua izango litzateke 7.0 fakturaren eragozpen gainditzeko dekretua berrestea. Norbaitek hitza hartu nahi badu, eta ematen badio alkatea. Bai, Argoitz. Bueno, tanto en este punto como en el siguiente, nuestro voto va a ser el mismo, puesto que, como bien dice el informe presentado por intervención, se lleva a cabo un contrato menor por haberse llevado a cabo un contrato verbal expresamente prohibido según el artículo 37.1 de la Ley de Contratos del Sector Público. Y ese va a ser, por eso, nuestro sentido del voto. Eskerrik asko, Argoitz. Ondo, lehenengo puntua, bigarren puntua boskatzen duzue. Votáis el segundo de los puntos. Sí es, por favor. Abstentzioak, mesedez. Eseskoak, mesedez. Onartu egin da. Hirugarren puntua, izango litzateke 1.0 fakturaren zerrenda fiskalitzatzen dagoen desasostatuna aitortzea. Norbaitek hartu nahi badu hitza, bestela, boskatzen duzue. Baiezkoak, lehenago. Abstentzioak. Eseskoak. Onartu egin da. Laugarren puntua, 2025ko Santa Maria Magdalenan zaindarien jaiak iragartzeko kartelaren lehiaketako lehen saria ordenketa. La convalidación de la misión de la función interventora detectada con motivo de la fiscalización de la propuesta de resolución para premiar el concurso del cartel anunciador de las fiestas patronales de Santa María Magdalena. Norbaitek hitza hartu nahi badu honen inguruan, hitza boskatzen duzue. Baiezkoak, mesedez. Abstentzioak, mesedez. Eseskoak, mesedez. Onartu egin da puntua. Bosgarren puntua ya. Izango litzateke convalidación de la omisión de la función interventora detectada con motivo de la fiscalización de la relación de la factura 158 y reconocimiento de las obligaciones. Hitza hartu nahi badu norbaitek, bestela, baiezkoak, lehenengo. Abstentzioak. Eseskoak. Onartu egin da puntua. Seigarren puntua izango litzateke gauza bera, baina... Hiru puntuetan abstentzioa daukazu. Bai.
Seigarren puntua da gauza bera, bosgarren bezala, baina ez da bat, bost, zortzi, izango litzateke bat, bost, bat. Bozkatzen duzue, baiezkoak, abstentzioak, ezezkoak, bien, gainditu da, onartu egin da. Zazpigarren puntua, gauza bera, baina izango litzateke la faktura bat, zazpi, zortzi. Baiezkoak, abstentzioak, ezezkoak, onartu egin da. Zortzigarren puntua izango litzateke gauza bera, baina orain zerrenda izango litzateke bat, zortzi, bi. Baiezkoak, abstentzioak, ezezkoak, bederatzigarren puntua. Gauza bera, baina orain zerrenda izango litzateke bat, zazpi, sei. Baiezkoak, mesedez, abstentzioak, ezezkoak, onartu egin da. Gaude ja, 10. Izango litzateke gauza bera, baina bat, zazpi, zerrenda. Baiezkoak, abstentzioak, ezezkoak, onartu egin da. 11, gauza bera, baina zerrenda izango litzateke bat, zazpi, bederatzi. Baiezkoak, abstentzioak, ezezkoak, onartu egin da. 12. puntura. Azaroak, 25. adierazpen emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna. Hitza hartu nahi badu, Norbetek? Bai, Joana. Bueno, pues berriro ere ekarri behar dugu adierazpen instituzional bat, eta tamalez uste dut jarraitu beharko dugula ekartzen urtero hau ez dalako desagertzen. Momentu bat. Vale. Indarkeria matxista ezabatzeko nazioarteko eguna dela eta gogora ekarri nahi dugu indarkeria matxistak beldurrezko eta lotsasko ingurunea sortzen duela. Indarkeria jasaten dutenak bakartzeko eta isilarazteko joera du, eta biktimagileen zigorgabetasun sentsazioa areagosten du. Izan ere, sarerik ez izateagatik eta komunitatean sustraituta ez egoteagatik, egoera horiek areagotu egiten dira isolatuago egon daitezkeen emakumeen artean. Besteak beste, adineko emakumeak, landa ingurune sakabanatuetan daudenak, desgaitasuna duten emakumeak, emakume atzerritarrak eta bestelako baldintza bereizleak dituztenak. La comunidad nos conecta con otras personas y permite desarrollar vínculos protectores y generar narrativas comunes. Por eso la comunidad puede contribuir a la prevención de la violencia machista contra las mujeres, creando entornos de relación basados en la igualdad, donde no tengan cabida ninguna expresión de discriminación y violencia. La estrecha relación con el vecindario, amistades o cuadrilla pueden alertar de forma temprana cuando se está dando una situación de violencia. Komunitate feministak, hurbiltasunetik eta sororitatetik, indarkeria jasaten ari diren emakumeak gorputzez babes ditzake. Baita empatia adierazi eta gertuko bide laguntza ere eskaini. Halaber, jasandako indarkeria matxistari aurre egiten eta onera etortzen lagun dezake. Eta egoera horietan bere ritmoak eta erabakiak errespetatu ditzake. La comunidad local puede apoyar la reparación de las víctimas desde el reconocimiento del daño causado y la denuncia de la violencia machista, manifestando públicamente su rechazo, solidariamente con la víctima y con su entorno. Udalok erantzunkizun zuzena dugu, komunitateak sustatzeko non auzotarrak, taldeak eta kuadrillak indarkeria matxistaren aurrean erne egongo diren. Gure herrian 2025ean
69 espediente lantzen ari dira indarkeria matxistagatik. Ezin dugu egoera hori normalizatu, eta indarkeria matxista pairatzen dutenak hartu, integratu eta babestuko duen bizitza komunitarioa bultzatu behar dugu. Era berean, emakumeen aurkako indarkeria matxistaren biktimentzako komunitate erreparatzaileak sustatzeko erantzunkizuna dugu. Horregatik, Arrigorriagako udalak honako jarduera hauek garatzeko konpromisoa hartu du. Fortalecer las redes de proximidad locales cuando los espacios de encuentro, las actividades comunitarias y la vitalidad asociativa local para que conecten a todas las personas y particularmente a las mujeres y niñas más vulnerables. Para ello seguiremos impulsando la MEAENA como espacio de referencia. Kanpotik iristen diren pertsonentzako harrera eta integrazio programak garatuz jarraitzea, tokiko komunitatearekin lotzea albidetzeko, bereziki emakume eta neskengan arreta jarriz. Promover las redes de apoyo en entornos educativos, sanitario, culturales y de ocio, conectando los servicios públicos con los grupos, asociaciones y las iniciativas de apoyo mutuo en el ámbito de la igualdad y lucha contra la violencia machista. Sentsibilizazio eta kontzientziazio kanpainak garatzea, emakumeen aurkako indarkeria matxista hutzaltzen edo legitimatzen duten diskurtsoak eta jarrerak desaktibatzeko, bereziki konplizitate matxisten inguruetan. Promover la movilización ciudadana ante casos de violencia machista, para mostrar la repulsa ante la violencia y la solidaridad con las víctimas. Kanpaina eta kuadrillen aliantzak garatzea, sexuen arteko harreman osasungarri eta bidezko kodeak sortzeko, dibertsitate osoan, kode matxistak eta misoginoak hausteko. Y por último, apoyar y coordinar con el movimiento feminista y de mujeres local para desarrollar actuaciones para acuerpar a las mujeres víctimas de la violencia machista en su lucha. Eskerrik asko, Joana. Norbait hitza hartu nahi du eta ematen badio alkatea, bestela bozkatzen duzue, baiezkoak, mesedez. Hau batez, onartu egin da. Kudeatu nahi baduzu alkate Andrea osoko bilkuraren aldaketa egiteko abenduan, orain, eta bozkatzen duzue. Vale, perfecto. Lehen bota dugun proposamena, ez? Amairugarrena, bai. Bai, arrazoi da kasue. Vale. Horrengo izango izateke, Arrigorriagako espazioen libre mantentze zerbitzuak eta hilerretako zerbitzuak emateko kontratua esleitzean hartzea. Zehazki izango izateke la adjudicación a Arri Loralán, jardinería, el precio del contrato sería 1.024.309 por un periodo de ejecución de un año con la posibilidad de prórroga por otros 2 años más. Norbait hitza hartu nahi badu. Bai, Alberto. Joana, barkatu. Bai, eskerrik asko Maite. Saiatuko naiz azaltzen gure botoaren azalpena. Gure botoa kontrakoa izango da, eta saiatuko naiz azaltzen apurbet zergaiti. Eta ez naz luzatuko. Laburbilduz, consideramos que ha habido un montón de tiempo para poder hacer unos pliegos y sacar esta licitación a más tiempo. Consideramos que, dado que hay 2 principios fundamentales en el ámbito de la contratación pública, que son el principio de libre concurrencia y concurrencia competitiva, el sacar un contrato de estas características, de los contratos más importantes que hay en el ayuntamiento, ¿no? El de jardinería, que es totalmente recurrente, porque se da todos los años, etcétera, y sacarlo por esa cuantía, que es también importante, de más de 1 millón de euros, y sacarlo solamente por un año, consideramos que no facilita la concurrencia de otras empresas, excepto la que ya está prestando los servicios. Pues porque hacer unas inversiones de las cuantías que requieren, hacer una licitación, presentarse a una licitación de este tipo, pues es muy arriesgado. O sea, nadie va a invertir un montón de dinero sin saber que su contrato vaya a superar un año de duración. Quiero decir, no tenemos nada en contra de la actual empresa de jardinería. Es más, probablemente sea la mejor
la mejor empresa, o por lo menos la más proporcionada, para prestar servicios a un municipio como es Arrigorriaga, ¿no? De hecho, en los últimos tiempos en los que estuvimos nosotros, yo como alcalde, con Marisol y Gochón, por ejemplo, en el año 2010, nosotros sacamos a licitación este contrato por 8 años más 2. O sea, y dejamos adjudicada la jardinería para 8 más 2. Y se cumplieron aquellos 10. Los 12 años que estuvimos en el equipo de gobierno, nosotros prestó el servicio de jardinería a esta misma empresa, y probablemente sea la que mejor dimensionada esté, bla, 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 bla. Pero consideramos que sacar una licitación de este tipo por un año, sí, ya sé que tiene 2 años de posibilidad de prórroga, etcétera, pero bueno, en principio es un contrato para un año, y después de tantos meses, pudiendo haber hecho unos pliegos, que está todo inventado, que probablemente no sea más que copiar y pegar y sacarlos, consideramos que limita la libre competencia y como hemos comentado, los 2 principios básicos que hay en el derecho contractual administrativo. Y en ese sentido vamos a votar en contra, sin más. Vale. Y ya sé que, bueno, que en comisiones hicisteis una mención a que no se acordabais bien. Probablemente serán criterios técnicos, etcétera. Vamos a ver, los criterios son políticos siempre. Puede haber, el técnico puede asesorar, puede hacer un informe, puede informar, pero el que decide, el criterio es político siempre. Y en este sentido, pues que consideramos que no es una buena decisión el haberlo sacado solo para un año y que limita la competencia. Y sin más. Eskerrik asko, Alberto. Bozkatzen baduzue, baiezkoak, abstentzioak, ezezkoak. Berdin dugu egin zarete, barkatu, iratzen, berriro bozkatu behar duzue, baiezkoak, mesedez, abstentzioak, ezezkoak. Alkateak erabakitzen du, eta onartu egin da puntua. Vale, eta... Orain ja 2 puntu daukazue, abenduraren kontua, komisioak eta osoko bilkurak egiteko, eta euskararen deklarazioa. Vale, abenduko osoko bilkuraren arira, batzordeak 15ean egitea goizeko 8:30 eta goizeko 8:30. Eta osoko bilkura 18ean arratsaldeko 7:00. Bozkara, ez? Bai, bueno, gainontzeko alderdiekin partekatu dut, urtero egiten dugu, eta orain honetan baita ere, abenduaren 3-aren nazioarteko, euskararen nazioarteko egunaren bueltan, adierazpena aurkezten dugu, eta gaurko honetan irakurriko dugu plenoan gauden 5 alderdi guztien izenean. Beraz, hasiko naiz. Euskarak bide luzea egin du, luzeena agian Europa zaharrean, eta hala ere bere bidea ez da amaitu, bizirik dirau, hasi eta berritzen ari da. Zein da sekretua, zein indar, zein ilusio izan da gure hizkuntza gure artera ekarri duena. Milaka urte, milaka pertsona, milaka amets eta alegin. Norbanakoaren indar isilak, belaunaldiz belaunaldi, gure hizkuntza zaharra gazte bihurtu du. Debekuen aurrean eutsi genuen, isilarazteren aurrean hitza berreskuratu genuen. Euskara, gure zaharren hizkuntza izatetik, gazteen hizkuntza izatera pasada. Argizpi barri hauekin marraztuko dugu etorkizune. Euskararentzat aukera barriak zabalik dauz. Hasi eta berritu dadin lanean ari gara. Bizigaren mundu nahasi eta aldakor honek, ordea, zaildu egiten dau komunitatearen indarra eta zentzue. Hiztun komunitatea ez da berez mantentzen, zaindu, elikatu eta piztu egin behar da. Horregaitik unea da, euskararen erabilerarako eta transmisiorako bide barriak jorratzeko unea. Aisialditik lan munduraino, eta norbanakotik erakundetaraino. Euskaraz hitz egiteko gune erasoak sortzeko unea. Belaunaldi berrien artean euskararen transmisio indartzeko unea. Euskararen ezagutza zabaltzeko unea. Erabilera
sustatutako duten ingurune biziak zaindu eta berriak irabazteko unea. Euskararen biziberritze prozesuari segurtasuna emateko indarrak biltzeko eta urrats berriak eta ausartak egiteko unea. Asko dugu egiteko, badugu zer hobeto eta prest gaude euskaraz dakiten eta oraindik ez dakitenekin batera elkarrekin egiteko. Eskerri beroena, urte luzez euskara bizi. Euskara bizi eta biziarazi dutenei. Zuen lan isilak ekarri gaitu onaino. Eta etorkizunak oraindik ere zuen beharra du. Pozetik, atxikimendutik, ilusioz eta emozio positiboetatik abiatuta. Euskarari distira emateko. Eta euskara guztion hizkuntza bihurtzeko. Euskara da, guztiontzat da. Euskara ezagutzen ez dutenentzat ere, ate berri bat da. Batzen gaituen hizkuntza bat. Elkarren ulertzeko gonbidapen bat. El euskera va a favor de todos y para todas. Es una nueva puerta para quienes todavía no lo conocen. Una lengua que nos une, una invitación a entendernos. Se abre un nuevo mundo para el euskera y para cualquier persona. Araremos nuevos surcos y sembraremos nuevos campos. Años de experiencia nos han proporcionado herramientas más eficaces. En el pasado se halla la clave del futuro. Hagamos el camino empezando por cada uno de nosotros, porque el salto del euskera está en cada uno de nosotras. En ti, en mí y en nosotras. Eta bueno, gauzak horrela, ez dugu euskararen gaia soilik poesian eta hitz politetan utziko, eta zentzu horretan, Arrigorriako udalak ere ondorego konpromisoak hartuko ditu, horien artean, lehenengoa, udal politiketan euskara erdigunean jartzea, bigarrena, hizkuntza politikan atzera urratsik ez egitea, eta hirugarrena, euskarak behar duen jauzian, udalari dagokiona egitea, eta horretarako bitartekoak jartzea. Eskerrik asko. Bozkatzen duzue, mesedez, baiezkoak. Hau batez, onartu egin. Puntuak ja esango litzateke kontrol jarduerak, actuaciones de control, 14. puntua alkatearen dekreton berri ematea, 15. puntua tokiko gobernu batzarraren ataren berri ematea, hurrengoa beste tokiko gobernu batzarraren ata berri ematea, 17. puntua aurreko kontu aldaketa, hau esango litzateke 20. gero 21, 22 eta 23. 20. puntua, izango litzateke el informe del tercer trimestre de 2025 del informe de morosidad y periodo medio de pago. 22. izango litzateke informe trimestral de evaluación del cumplimiento del objetivo de estabilidad presupuestaria y regla de gasto, deuda pública sostenible financiera. 23. izango litzateke 2025 urteko finantza kontroleko planaren aldaketa, eta 24. 26. faktura zerrendari buruzko, expedienteri buruzko eragozpen berri ematea. Norbaitek zetxo baite honen inguruan esan nahi badu, bestela eman da honen berria, eta ja beste batzuk, otros, norbaitek hitza eskatu nahi badio alkateari. Ainhoa. Komisioetan bat baino gehiagotan esan dugun bezalase, kulturetxeko ikasketa gela argia dau orduak eta orduak ikasle barik. Orduen ingurumenarekin bat egin behar dugunez, mesedez, sentsore bat jarri edo ekintzaren bat egin, eta horrelase udalaren energi kontsumoa murriztuko dugu, mesedez. Eskerrik asko, Ainhoa. Ez dago ezer gehiagorik, bukatutzat ematen dugu osoko bilkura hau, eta bendoen ikusten gara berriro. Eskerrik asko. ¿Cuáles son las mías? ¿Cuáles son las mías? Le digo, buscar el punto de H tan mal. Y dice, para un día que me preparo algo, no me toca. Pues ez dakit argi, kontuen, kondo zen.
Jo, pues egon gara, behin baino gehiago.